Zelandero alan urten da, eta kondagun zen. Gero hor, ze egoeratan ninguen, ezken nik ez nakien, ze egoeratan ninguen. Izten zidaten, deitzen badion ni telefonoz etortze ziren, ez dela ziren etortze, hilean behin etortze ziren, ematen ziaten diru apur bat eta kiro bai ez, orduan ikusten duzu egoera, eta zaten zuen nik hemen ze hostiaz pintatzen dut ez, norrikin zer. Eurakin harremanetan, da gutxen zer da, hemen zeo zer egin biharra jaukatez. Neu bakarrik ninguen. Eta, eurakin harremanetan, esaten bada gutxien, hemen badago, estu izitan, lanien ez, ez zaizu, tranquil, pasio hori, ze iten du nik hemen ez. Eta, esan eguneroko demanda zen, gutxien lana, gutxien zeo zer euki. Eta, handik kostagaten, urrian emazteak erabakitzen du etorri barzela bizitzera nirekin, eta umeakin. Etortzen da, azaroa ez etortzen da bera umeakin, militarrak baimen amate zuten baiet, familiakin, da bizimodu azteko, bizimodu ez da aztea, da eramatea, eguneroketasunea, eskola, zera. Nik ez datean handezagola, hola jarraitu behar, zintzala, gure egoera, ezala, familia batekin egoteko. Etor ziren gabonak, oso bai gustora berakin da zera, baina egoera esan bat egon. Orduan, ez egoera hona, zaila azkenien diru erotzazan, umiek ez dut izango gozez, baina bai beharrez. Orduan, erabaki nuen, erabaki ere dut. Hanak izan nuen zaukien diren partela mundu ez ziren, hartar ordurako begiratu genuen dana. Eta erabaki genuen palma eta so, hartu guen eskatia bisek. Eta kuartelean gelditzea. Anzatu, lan gelditzetan ni barri gutxea. Orduan gara, atien soldadu zegoen. Eta nirekin ibiltzen ziren militarra, danak ibiltzen ziren zeudo hondu behakin, gatxizenakin.